laurogeigarren hamarkadan, bai Euskal Herrian eta bai munduan zehar, ba oso nabaria zan, zenolako elkartasuna, zenolako mugimenduak ematen ziren gehien bat eta Amerikai begira, San Nicaragua, El Salvador, eta olako iraultzak edo olako mugimenduak oso importanteak izan ziren, oso referentzialtasun handia izan dituzte beti. Baina, bueno, ez dakit pixkat pertsona arraratxo bat bezala kokatu nere burua, baino nik beti Erta Amerika baino ba, Irlandara begiratu dut, ez? Orduan oso gazte garaian ba, aukera izan nuen ba, ara juteko. Han ezagutu nuen hango errealitatea, garai hartan oso gordinako edo oso gordina zan errealitate bat, eta hortik aurrera ba, baita ere ba, aukerak izan ditut ba, munduan zehar bidaiatzeko. Hasi izan gauza bat, bai hobi eta baita ere inkietude intelektual eta inkietude ba, ikuspegi elkartasun ikuspegi batetik, eta hortik aurrera ba, ikusten dugu nola pasa dira urteak, ez? Urtea pasatzen dira oso azkar, eta azkartasun horretan ere ba, gaur egun ikusten dugu nola belaunaldi berriak ere gai direla ba, olako inkietudek eta olako errealitateak ezagutzeko ba, aukerak izaten dituzten. Guk ikusi dugu, besteek ikusi dute, eta horrekin batera ere ikusten degula mundua Euskal Herria baino askoz zabalagoa da. Eta ikusten degula ere, ba, hamaika borroka aukera daude topatzeko momentu honetan edo zein tokian. Herri desberdinak, errealitate desberdinak, baino beti esperientziak oso politak eta aukerak elkartzukatzeko informazioa eta baita ere errealitateak, ez. Geroztik, ba, bueno, gauzak aldatu dira. Ikusi ditugu azken urtetan ere, ba, bueno, gauzak aldatzekin batera. Ba, baita ere, aukera izan ditugu gure ibilbide profesionala lantzeko, eta horrek ematen digu aukera esan dudan bezala, ba, hobeto ezagutzeko ikuspegi profesional batetik beste errealitateak esan daude. Ba, bueno, kasetaritzarekin lotuta dauden errealitateak, gaur egun edo nor, edo zein tokitan ba, aukera dauka ikusteko edo zein munduko errealitate baten ikuspegi bat. Egia da, ikuspegi askotan ba, oso manipulatuak eta oso kutsatuak etortzen zaizkigun. Ba, ia 21. mendean gaudenez eta hainbeste urtea pasaz gero ba, ikusten dela egon direla aukerak, badaude aukerak ba, errealitate horiek ezagutzeko gaur egun. Eta niretzat, ba, adibidez, askapenaren lana ba, azpimarratzekoa dela. Ikusita ba, ez dela turismo al uso, esaten duten bezala, baizik benetazko bidaiak, eta gehien bat hori, hasieran aipatu dugu ba, bi zutabearekin. Alde batetik, ematen dizu aukera hobeto ezagutzeko, lehen eskutik ezagutzeko beste realitateak, beste borrokak, beste munduko nazio eta beste munduko pertsonak ere, eta eraberean ere gure motxilan eramaten ditugun ba, hemengo esperientziak, hemengo realitateak elkartrukatzeko eta hobeto ezagutzeko haiek ere ba, hemen Euskal Herrian daramagun borroka eta daramagun ere proiektu aldatzaile honetaz, ez. Berez, gaur egun telebistetan, medioetan, mundutik jasotzen ditugun informazioak gero eta handiagoak dira, badaude tresnak gero eta erabilgarriagoa, ba, handago internet, handago etxeko gauzak, baina horrez gain eta horrez aparte olako esperientziak ba, oso positiboak eta oso baliogarriak dira, ez? Lehenengo eskutik lurrezko lan eginez gero ba, asko sobe, asko zerrexiagoa eta segurazki ba, etorkizunean ere ba, olako aukerak beste batzuek aurrera egiteko emango ditugu. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da segi.